bizikidetasun demokratikoa sustatu eta indarkeria deslegitimatu. Helburu honekin lau film programatuko dira Cinexit erakusketan. Azaroaren 22-26ra nahi duenak pelikula guztiak ikusi ahal izango ditu doainik. Cinexit 2011 Retrato en un mar de mentiras izeneko film kolombiarrarekin hasiko da. Urrengo egunean La extraña emango da. Ostegunean Plaza Euskadi egongo da ikusgai. Maite Ibañezen pelikula hau bizikidetasun demokratikoarekin lotutako testigantzen inguruan dago antolatuta. Erakusketaren amaiera Give Up Tomorrow filmarekin helduko da. Paco Larrañagaren auzia deskribatzen duen dokumentala. Artistak beti askatasunaren irudia dira, ez? Eta kasu honetan guk erabili nahi ditugu edabideak eta komunikabideak eta artea ba espresatzeko eta lantzeko ba askatasuna hemen Euskadin, ez? Eta esan dudan bezala Albertok oso nik uste dut oso ona dela Plaza Euskadi programa, oso interesgarria eta gure historiaren irakurketa bat egiteko ba oso aprobetzagarria izan daiteke, ez? Eta bestetik ba justizia eta Paco Larrañagaren egoera ezagutzeko eta zabaltzeko mundu guztiari ba nik uste dut erabili daitekela Cinexit mostra hau, ez? Cinexiteren eskaintza sinematografiko hutsaren osagarri gisa solasaldiak daude eta eguneko emanaldien ondoren ikuslei parte hartzeko eskatuko zaie.